Ekintza bakoitzaren aurkezpen argazkiaz gain, ekintzaren deskribapenean beste irudi batzuk txertatu ditzakegu. Irudi horiek aurretik argitaratuta egon behar dira webgune batean, Facebook edo edozein tokitan. Oraingo hontan, adibide gisa, Facebooken dagoen irudi bat erabiliko dugu. Horretarako, xaguaren eskubiko botoiarekin argazkiaren gainean klikatuko dugu eta bere helbidea kopiatuko dugu. Irudia txertatu botoia erabilita, argazkiaren helbidea kopiatuko dugu eta argitaratzeko prest dago.